Kaixo, beste solairu guztietan bezala bigarren solairuan daude gelak, eta baita daude laborategia gela, infor gela eta plastika gela. Goazen laborategia gela ikustera. Hauxe da. Oan plastika gela erakutsiko dizuegu. Hemen dioguna da. Oain informatika erakutsiko dizuegu. Hauxe da, hemen daukazue. Eta, hau da, bigarren solairuan aurkitu dituzuen gauzak batzuk.